Gaurko saioa amaitzeko, bi gauzetxorekin bukatuko dugu. Alde batetik, galdetu nahi diogu Felixien hori, ea nola sortu zitzaizun bertso-zaletasun hori. Eta bestetik badakigu, amak irakatxitako bertso bat ere gustuko duzula. Beraz, bi gauzarekin, ea amaiera ematen digun gaurko saioan. Zergatik, edo nola sortu zitzaizun bertso-zaletasuna? Nik ama beti humoro zua izan duen, eta kanta asko gustatzen zitzaion. Apartian, ni gaztian itzan, eta harri ikasitako bertsoak beti goguan eaman dut, eta gaur de goguan dakat. Eta hoxe kantatu nahi nuke. Osondo, entzun dezagun. Aitontxo bat mendian, gaztainar bolaren azpian. Aitontxo bat mendian, gaztainar bolaren azpian. Ilo batxua lasta indurikan, bere bezuen erdian. Eseri eta alkidean, zegoen patxara haundian. Zegoen patxara haundian.